Aitor Montes esango nuke dela gure nik definitutzekotan gure lehen lerroko ez dakit, gerlaria edo gerrileroa edo hau aztertute dago eta benetako kalitatezko osasun arreta izan dadin pazientearen hizkuntzan izan behar da derrigorrez hemen eta edonor. Harri punta hortik hasi ginen, ez? Gero zuzen aputxo bat eskumara joz, ez? Gero 88an uste hasi nintzal eskaletan. Oin 30 bat urte bai. Eta gero haulan ibili naz, hemen inguruen atxarten batez be, eta gero Pirinotan eta. Ni txarrena pentsaunen, azkenien beran isegitxa honien trapua moruen arnasa be hartzen eta bela. Aitor Montes da, Aramaixoko medikua. Medikua da eta pareta gaindiketan jarduten da horrez gain. Lanian eta lanetik kanpo. Lanian euskeriak osasungintza publikoan oztopo dituen paretak gainditu guran. Eta paretak igoten mendixan, eta ez beti suerte berdinakin. Ni izatez basaurikoenaz, basaurin jaio nintzen da basaurin hasi. Bai, amaren aldetik bai, jakin izen dut, gure familia lasartetarrak ero etorri zirela Arabatik, Salduendo eta Narbaiza eta horrelako herri batzuetatik, Nora eta Debagoienera, Garagartzara, eta hori uste dut izen zala 18. mendean edo. Horre egon zirela, eta teorian horre arbasoak hilo biratuta bintzen badauzela. Ezagutu bez, bizitza Bizkaia inguruan eman dut, eta sekulan nintzen egon ez Garagartzan, ez Aramaixon, eta lanaren kontu gatxik atera kontuek, ez nolako dan bizitza. 30 urterekin, ona etorri eta Garagartza be ezagutu, ez, eta Debagoiena ezagutu. Apurtxo bat berezizi, formakuntza aldetik beti gure formakuntza beti zein da ospitale mailan edo osasun zentro handixetan, ez da, batien hemen profesional aldetik ikusten duzu zeure burua bakarrik, ez? Neuen nazela mediku bakarra, orduen nolabait alde batetik ona, autonomia handixe eta denpora eta kudeatzeko edo gestionatzeko aukera handixe, baina bestalde zuk zeure kontura konpondu behar duzela gauza asko, ez da? Baina oso interesgarri. Gero ingurune aldetik oso politxe da, ez? Guztetan jat ingurunea, bai mendixek eta auzoek eta bar, eta noiz hemen bajunin bizara, etxez-etxe edo auzoz-auzo pazienteak hartatzera. Batez behadineko jentie, baserretan bizi dizenak, eta hain txarto edo hain zardiezenak ezin direla torri kontsultorixora. Guretzako privilegio bat dala, egunerokoan jentearen euskara entzuti, ez da? Nik lan egin jot esateko ordezkapenak egiten, behasainetik Gorlitzera, kostaldean behibili, Bermion, Ondarron eta duen esapide esamolde asko ikasten dozuz. Ona Aramaixora etortzerakoan beste euskara bat entzuten dozu, gure aitzitxara amamen antzerako, ez Bizkaitxarra esateko, baina euren esamolde edo zera propioekin. Hartu arnasautik eta bota segiren mesedez. Segi. Oso ondo. Hartu arnasa. Oso ondo. Ez da rixendo dekozu, ez da zarrantzen baten da euskuldasina be garbi, horrez dago ezebez. 2010an aia gauzan Aitor Montes Aramaixora, bertako mediku lekua betetera. Bere esku dauz Aramaixoarrak. Haren osasuna da Aitorren ardura. Osasuna bera eta osasun arretia. Aramaixoarrena eta euskaldunona, orokorrian. 2010an uste du, 2010an plaza hartu neban hemen, Aramaixon, langile finko bezala, edo destinu bezala, eta, orduen hasi nintzen, neure kontura, edo neure kabuz, euskaraz idazten. Pazientekin gehienekin euskaraz, beste batzuekin erdaraz, nahi erara, gero neure kabuz idazten, oharrak eta dokumentazio klinikoa edo historia klinikoa esaten dana, hasi nintzen euskaraz idazten da gogo horrekin. Eta gero, kontura, jakin beharrezkoa zala espezializak euskaldunak izatea, zirkuituak ere eskatu nituen, euskararen ibilbideak. Bai barruan, eskara ofiziala, bai prentzan iritzi artikulen bitartez. Historia klinikoa oso berezia dela. Legeak agintzen dau, bakarra dela, pertsona bakoitzak, norbanakoa deko, historia kliniko bakarra. Digitalizatua edo informatizatua, ordenagailuaren bitartez egiten da,
eta ezin da aldatu zuen babeserako guk medikuok edo erizainek trampak egin ez diguzen. Horren, bakarra informatizatua. Zer gertatzen da? Nik euskeraz idazten badot, ez dago aldatzerik, euskeraz geratzen da hor. Proba osagarri baten txostena, ekografia baten txostena, euskera betean, euskera utzean baldin badator, hor geratzen da, eta ezin da aldatu. Eta espezialistaren erantzuna, euskaraz idatzita baldin badago, hori bezin da aldatu. Zer da, karo, zer supatzen da horre guztiak, hau da, zuk euskaraz etin baduzu, eta ezin bada aldatu, eta ordenagailuan geratzen baldin bada, euskara derrigorrezko bete beharrez goiten duzu. Hau da, ona etorten da, edozein osasun langile, izan mediku, izan erizain, da, ohar guztiak, dokumentazio guztia, ordenagailuan egongo da, euskara betean. Euskaraz ez badakizu, ez dakizu zer demontre dagoen horri atzeita. Impedimentorik ez dago kontrakoa, teorian jendeak eskatuko baleu derrigortute gaude euskaraz idaztera. Esaterako, igual ezaguna izango da Katalunia, eta euren, 2010an epaimai konstituzionalak bota ben zera, estatutua eta independentzia prozesu, jakin daizuen Katalunian euskarri informatikoa katalanez daudela eta dokumentazio klinikoa katalanez egiten dela. Katalanez idazten dabe. Epaimai konstituzionalak zer ebatzi eban. Hori pazientaren eskubidea dela, hortaz erdaliztunak baldin badira, gazteleraz egiten badabe, gazteleraz izan behar zala, eta katalanea bada euren hizkuntza katalanez, baina ez inor behartu katalanez berbaitxera, edo bere dokumentazioa katalanez. Hori epaimai konstituzionalak esan dau, edo bestera batera esan da. Epaimai konstituzionalak esan dau zure historia klinikoa zure hizkuntzan egon behar dala. Izan euskera, izan gaztelera. Osasun arloko langileek hortaz egin leikie euren aldetik, baina baita erabiltzaileek be. Erabiltzaileek, herritarrek be, asko. Azken baten hemen kontua da, nola esango dut, pazientek erabiltzaileek jendeak botere handia dekola, ezta? Orduen, jendeak eskatuko baleu bere dokumentazio klinikoa euskaraz, demagun medikoaren erajuten zarela, eta ematen dutzu, odol analisien emaitzak, edo ekografia baten txostena, edo gehiena ikusten dana, larrialdietan, ospitale mailan, alta txostenak. Hori eskatuko bagenituz guk euskera utzean, mesedez ez, hau erdaraz dago, mesedez, emoidazu euskaraz. Horrek behar bat sortzen dau. Ze azken baten legeak ahalduntzen gaitu hori eskatzera. Historia klinikoa, dokumentazio klinikoa norberaren jabegoa da, pazientaren jabegoa, boterea gu dakogu. Iazko urrixan, medikuek emunuztan lehentasunezko volante bat ipurditik odola galtzen nebelako. Eta medikuaren volantian jartzen eben lehentasunezko kolonoskopia. Eskaketan eben, nire medikuek, familikoak. Orduan, urrengo gunean, uste dut, emunuztaila txandia, digestiboko mediku baten afateko, afanitzen, ambulatorizora. Eta mediku hau Amerikarra, ezek izan euskeraz. Nik euskeraz, da behak erderaz, orduan nik erderaz esan nion tipuari, servizio de traducción, por favor, holas esan nion. Andaluziako osasun zerbitzuak medikuak atzerrian kontratatzen hasi zen, eta espainola ezagutzen ez zutenez, itzulpen zerbitzua jarri zuten medikua eta gaixoaren arteko komunikazioa ahalbidetzeko. Egoera horren aurrean, 2007an, Espainiako Kordobako mediku elkargoak txosten bat argitaratu zuen horren harira. Hona hemen hainbat pasarte. La comunicación es el elemento esencial de la relación médico-paciente. No es posible un acto médico pleno si no hay una comunicación fluida entre médico y paciente. No solo oral, sino gestual, de interpretación de silencios y de símbolos. Se entiende, por tanto, que es una exigencia ética y legal que el médico conozca la lengua de sus pacientes. Izango zen 2010 hasieran, azaleko arazo batzuk eukin dituen, eta nire familiko medikuek zen ustan, lehen komendizala dermatologuek ikustia, sintomak ezkute baino lehen hau.
eta horren emunostan bolantia, handik egun batera bira hartu ninduen dermatologuek Arraseteko ospitalien, edo ambulatorioan, no seguru, non zen. Eta sartu nintzen konsultara, eta ni euskaraz jardun dut betik, mediko guztiekin. Eta ni euskaraz jardun, eta beak erderaz erantzun. Eta nik euskaraz da beak erderaz. Eta azkenin beak esan deben, yo no puedo hacer una consulta en euskera. Eta hori entzun nebenien, nik neben alde. Zanotzan neskiari, hango langileari, ia zuzendarixekin behar baitzerik neukan. Eta baietz. Eta honek azalketan dauz zuzendaria erdalduna dela, eta neuri axola espazidan, berak enguzula itzultzaile zuzendarien aurrekaldean, konforme. Zartu gara zuzendariaren buleguan, eta neskiak emakumeak itzultzaileak esatexao, nik txautela ardera zingo zuzendarixari, eta beak ingo dela itzultzaile modura, orden zuzendari beharroak izan ziren, y yo en estas condiciones no hablo con este señor. Ziala harrituta, zetik itxuriek kulpien eurie. Nik inebela han eozen beste gaixo batzuen arreta oztopatu, ero endrea, nolabait, eta kulpien eria zala, eta... Alde bateri, Kepa Elortza nolabait izan zala, aitzindari bat, ez, daurrekaria. Bera bakarrik ausartu zen, eskatzera, osasun arreta bai jakina eta kalitatezkoa, baina aldi berean euskaraz be, ez? Eta lortu dauz gauz asko, ez, bere bururako, eman dotzi ez, txostenak eta barrekoak euskaraz. Baina aldi berean ikusi dugu, ez dela nahikoa pertsona bakar batek hamaika protesta egitea edo erreklamazio jartzea sistema osoa euskalduntzeko. Behar dugu danon arteko zera bat, ez? Profesionalak esan bezala alde batetik, baita unibertsitatea be, esan dut arlo akademikoa, baina erabiltzaileak. Pertsona batek asko egin dezake, bere aldetik eta inkluso bere eskubideak eskuratuta lortu bai, baina sistema osoa ez dago aldatuko, ez? Berak egin hori eta atera itxu kontuek, eta berak bakarrik, ez? Zer ez egingo, zer, izugarri egin dezake dudanok, batera egiten badugu, ez? Eskubide kontua da, baina ez bakarrik. Eskubide kontuaz gain, arretian kalitate kontua bebada. Eta mundu mailan egin dire zainbat ikerketa prozedura, hau da, nazioartean ezaguna den gauza bat. Zen nazioartean hizkuntza aniztasuna normala da, 6.000 hizkuntza beroitzen dira mundu guztixen, leku guztixetan, eremu elebidunak edo lanitzak oso normala dira, Estatu Batuetan, Australian, Kanadan, Galesen eta bar, eta hori eguneroko lanan antzematen dabe. Komunikazio arazoak dauz eta konfiantza kontua direz. Hau da, pertsonen arteko hartu emanak oso intimoak, oso egoera kezkagarrietan eta lazgarrietan askotan, eta hizkuntza zinbestekoa da. Hau aztertute dago, eta benetako kalitatezko osasun arreta izan dadin, pazientearen hizkuntzan izan behar da, derrigorrez hemen eta edonon. Honetan dihardu hortaz Aitorrek, eta Aitorrekin batera beste zenbait medikuk bebai. Felix Zubia Zaraustarrak adibidez, Donostia ospitalian. Kontzientzianik betidanik izan dut, ez? Nik gogoan daukat, nik gazteleraz ikasi nula Leioako unibertsitatean, medikuntzako fakultatean. Ondo behintzat eta erregistra guztiak manejatzen, ez? Eta beti markatu izan egun esperientzia bat izan zen, 98. urtean, main dela 20 urte justu, ni 6. mailako ikasle nintzala, hemen praktiketan eta pediatriako zailean, bazeun eskaba txoko batian. Eta isilik zion inorri hitzik esan gabe. Eta hurbildu nintzen bere gana, ikusi non fitxa, eta nire izena zuen, eta kaixo nire egunon zer modu zaude, eta arpegia guztiz saldatu zitzaion, eta izan zen, zuk ni bezala hitz egiten dezuta. Eta zion inorrekin hitz egin gabe, eta inorrekin komunikatu gabe, ez dakit egun bat, egun eta erdi edo lakon bat, ez? 6 urteko neskatxo bat, meningitis bat izan zuena, eta zeon pediatriako zeinketa intentzuen unitate batean. Eta unitate horretan bisitak murriztuak zeuden, eguardiz eta arratzaldez gurasoak etortzen zitzaizkion edo zenideak, baina gainontzian ez zeukan familiarteko harremanik gaur egun hori zorionez aldatu da, baina baino gehi urte etzan egin garrantzitsuta jotzen eta antxedun bakarrik. Eta gauza da, bai ez behin gurasoa jontzianetik, ez arratzalde, ez gau eta ez goizeko txandan, ez zegoela euskera zekienik. Behar zegoen mundu guztiz arrotz batian, eta ez da ospitale bat izateagatik bakarrik edo inguru ez dakit sanitari bat izateagatik bakarrik, ez? Baizik eta hizkuntza aldetik ere, berak etzulakoan komunikatzeko gaitasunik, ez? Eta arazoa etzun beak, arazoa hori arreta hori eman behartzei jonak zeukan.
Baina konturatu nintzen bazeola zerbait ez zuna ondo funtzionatzen, ez? Hau da, medikuntza etzala zendak eta botika jartzea bakarrik, edo bakuntza bat egitea bakarrik, baizik eta askoz gehiago eskatzen zula, ez? Eta horre egiteko zerbait egin behar ginula. Eta bueno, baina ospitalean hartuta, pixkana lan ezberdinetan edo arlo ezberdinetan aritzegea, alde batetik unibertsitatean eskolak ematen, eta klaseak ematen, gero hemen gure eguneroko lanean ere bai, ez? Eta badaukagu, maila ezberdinetan antolaturiko taldeak ere, ez? Ospitalea bertan badaukagu euskara batzorde bat, badago osasungo euskalduntzeko erakundea ere, eta hortxe gabiltza. 20 urtean aldaketa izan da, bai, desentia, ez? Baina beti pentsatu behar dugu, osasun gintzak nik ez dakit edo gizartean duen eraginagatik edo duen prestigioagatik edo, beti politikoan ahotan hori bil izan dela, ez? Eta jarri izan diguten adibidea beti hori da. Zer nahi duzu, mediku ona ala euskalduna? Eta hori, astakeria handi bada. Lehenik eta bain niri burla jatelako, ez? Edo euskalduna baldin manaiz mediku txarra naiz, edo zer pasatzea, ez? Baina aparte, ezinezkoa da mediku ona izatea, zure pazientiakin eta ingurukoakin ez baldin badukazu komunikazio egoki bat. Hasi test psikiatrikotara, ez? Test psikiatrikotan gauza desente neurtu behar dira. Eta hau da, euskaldun bati gazteleraz pasatako testak balio bera du, ez? Horri izango litzateke txoke handi bat. Beraz, esaldi hori guztiz okerra da. Eta guain konturatzen baldin bagea, hor burruka handi bada, ez? Bai, Balear Irletan hasi dianean, hortik dator baita ere, ez? Nola baita ere, nik uste osasun gintza erabiltzealako, bai, gizarteantzat gauza garrantzitsu bezala, baina baita ere prestigio ere mugu bezala, ez? Eta hor, euskerak irabazi beharreko gerra bat edo burruka bat badauka, ze nola baita ere, bestela, euskara izango litzateke jende xumeana hauko hizkuntzantzat, ez? Esate duten bezala, aurrakin eta txakurrakin hitz egiteko, baina zenbait gauza egiteko ez. Eta hor gabiltza. Azken 20 urteotan hobekuntza izan da, bai, ez? Inguru oso erdaldun bat izatetik geroz eta inguru euskaldunagoa da, gure inguruan behintzat, ez? Eta egia da, baina gu gehiago bihar dugu eta nahi dugu, ez? Lan hizkuntza izatearen nahi dugu. Lanpostu finkoa daukagunon artean, gutxi gora bera, erdiak ja bere euskalduntze profila aterata dauka. 148 inguruan da bile, edo ja 150. Gero horri ordezkatzailea jarri ezkero, behin-behinekoa jarri ezkero, nik uste 150 hori errez gainditzen dugula. Eta gainoko dago, adintarte nabarmen bat. 50 urtetik gorakoen artean, 120 ez da iristen, baina 50 urtetik berakota, 160 gehiago. Felix Zubiak ezauketan dago Aitor Montes, alkarrekin jardun izan daue, helburu bera dakoi, osasungintza publikua euskaldunketia. Guk jende ezberdinez esatutako edo talde bat badaukagu zorionez, edo ez gea irla bakarrak, ez, burruka honetan, eta burruka ondo ulertuan gaina, ez inorren kontra, baizik eta zerbait egitean alde, ez, eta euskeraz funtzionatzean alde. Eta Aitor nik esango nuke dela, nola ditzeteko adoretzuena edo da. Zerbait eskatu behar baldin bada badakizuna, baietz esango dizula beti. Eskatu aurretik badakizu Aitorrek beti baiezko emango dizuna. Bai bere eguneroko lanian, eta idabea bere historia klinikoa euskeraz idazten, bentsat aleskatutakotan. Errexago, ze berak ez du lantaldea zabal baten barruan, ez? Aramaion azkenean bera eta erizaina dira, eta badau abantail hori, baina hori aprobetxatu egiten dut, onartu egin behar zaio, meritu ikaragarria dula. Eta gero beti edozein planteamentu edozein gauza danean, beti berak baiezko emango dizu, eta beti nola betizateko usardi horretan aurrena di joana, ez? Eta gero baita ere gure nazioarteko enbaixadorea edo, ez? Baditu kontaktuak Galesen, Kanadan, inguru ezberdinetan, hemendik bezarka handi bat Aitorri, eta Aitor bezala gurekin lan hontan dabiltzan guztiei, eta publikoari bentsat ikusentzulei eskatu, izan dira kanpaina ezberdinak, ez? Duela gutxi eskatu izan da historia klinikoa zeinen nahi duen euskaraz izatea edo, ez? Eta ez dakienak eskatu dezala favorez, eta guri laguntza handi bat emango digu. Gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleen 120 baino inguru, hortxe, 120 bueltan gabiltza, eskatu du bere historia kliniko euskaraz izan nahi duena. Horrek hori indar handi bat ematen digula, hori egiteko favorez, eta gero inorren bizitza arriskuan jarri gabe lanean jarraituko dugula, eta favorez bultzatzeko lan horretan. Atzera be Arameixon. Kalian, osasun zentruan pasaiken daudenpora geixen Aitor Montesek. Baina ezagunak ditu auzuak be, lankontuak dialata, eta baita izialdiatik be. Eskalatzaile modura adibidez. 2011an Arameixora lanera ailegau eta aste gutxira, istripu larrixa eukieben Aitorrek gantzako atxetan. Oier Kortabarriakin ziardu dela. Hombre,
Aitor, aspaldiko. Zer? Hementxe. Hemen berriro. Bai, aspaldiko partez. Bai. Zelan? Ondo esaniko. Ja, bai ez, 7 urte, hemen amitzela. 7 urte, bai, 7 urte pasau diezela. Justo, ontxe, bai, 2011 urtie, otzaiak, da... Ba, ontxe otzaien izen zen, bai, bai. Otzaiak 11. Ontxe, hangazen, misegitxe. Ez, bazelan esan gotzut, erdixen dago lako espolo jantzeko bat, eskumara doiena, argixagoa. Ikusten duzu, ez dakin ipa. Kobazulu, hartu referentzia moruen. Bai, eta joen apurtxo bat eskumara holan diagonalean, eta beste luzera bat inebanik ezkerretara, 25 metro, bai, holan. Eta erdixen goratzen az, eskerrak untze bat jarri nebala, bai. Geratu zitzen gero, itxegitxe. Horti, untze horre egitxe eta doblauta geratu zen. Soltau zen hango harritzarra. Baina zen neunengoenea, ero goitxik, gero? Zeusa zena nik uste dut. Untzi esartzen hasi bizitzen momentuen, nik uste dut, o ez dakit, jotzesun justo harrixio ez izen da, baina izen da, saratie, eta gora behitxu, eta pum, kriston harritzarra, gotxio besteko arriba, eta zeu harrixas batea jausten. Hor soltau zen harritzanetatik, nik ez dakit ze harri, neupestaukete enago horatzen zetorri jaten gainea, baina harrin batek niri josten, nik aukina baina zu egongo zintzen, 20 metro eskumara, ez? Eskerrak. Ez bestela kabo, bitxokile. Bai, porque moztu egiten bitxo. Eta sokak apurtu bez, bat, igual usteote geratu zala portxa bat egola, eta gero eskegitza. Hori geratu ziten isegitxe, kasualea die, justo nire parien, 4 metro eskerrea erolan, más o menos. Eta, ziren zazen, pluf, osea, muerto, nik zatenen, hau. Bai, buruan kolpiak dute. Bai, konortik aldute egon zinen, nik akortan, osea, nik segido gero, esan... Minutu erdi arna sartu barik, eta holan, klaseko. Bai, eta geho ja, derrepente, arnaz hartzen, baina, ostra, kosta, baina, ostra, estertoreak esaten dana, bai. Arnaz estu esan dana. Bai. Eta hoxe, gero ondion konorte barik, ni uste azkenien, 5 minutu ero, ni esateztezu, zuzein za. Claro, de hecho, azte betela ez dute zuen zauketan. Bai, etorri barrixe, gora. Zure buruen etzen, nire hori, bente detzan egon. Harremana, azte hortako izen zen, nigo nintzen medikure, baina, bizko izan duzuen bihotzeko, zoze, bai, nintzen zonako arritmian batean, eta horretxatxik uste joan nintzela. Eta hortxe, urtengo zan konversazioen momentuen, mendixe, ni orduen abiltzen nintzen kirol eskaladan apurtxoa, eta orduen, ni tentaute, azkenien horma hori nietako beti ditxu izesku, eta badakigu ez talak oso komplika, ez gukingen partetik, orduen, azkenien bera proposatuzten nien, nik genen biderpentza, neu bedezietan igoteko. Eta berre, ze eskala horrek, petzetan damen, batute damen horma hori soltau jakola, nien hori pasetie, da loterixa, ez da horma bat jenti asko biltzen den eskaletan, eta beti entzun izen da, ez dala harri oso ona, baina nik uste guri pasajakuna oso suerte txarra dala. Niko goratzen dutana da, bada espada, untzeak sartu baina esan dutzun, ez atara untze bat bez, bada espada, edo atzien beste bat etorten bada, eso zer bateko untze guztitzeko egoteko bere lekuen. Eta untzeak banan sartu, baina geratu zien dana. Mitxarrena pentsa honen, azkenien beran isegitxe hauen trapua moruen arnasa hartzen ez zabela. Ez, 15 metro jauzi, eta buruaz jo, edo lehenengo harri bate jo, edo auskalo. Eta gaina pendulu, kristo nostizo. Eskerrea, eta gero nik uste doztea, eskumaldea zatozela. Untzea eskuman egon, bai. Azkenien, bote, rebote, eta hor geratu zitzen. Bilarbola bat moduen, bai. Eta bai, kolpien kolpe darra hartu neban, eta bai, eskuturra apurtu, eskuturra bakarrik. Bai, eskumako besoa apurtu, bai. Burua be apurtu, hemen dioteko zulu edekot. Eta, bueno, bai, gero ospitiatera, eta urrengo gunean urgentziaz edo operau, eta handik egun batzuta berriro beste bakontza bat, eskuturrekoa, bai. Horatzen naz, hemen ibitzen edo pista behien. Tan jendiego gala, eta Marcos zegoen, Marcos Larraina, eta esan zen, berak esoztan, zer Aitor zela, danik txarto. Gabien, izango zen Gabien edo errengo nien operazio aurretik, bai, euroko ineban, bai, testamendua. Ara jo nintzen nien be, lehenengo gozi izaztezune,
ara buelta benbiga, ara pendiente geratu jaku, jo, esaten, honeuko harrikari, honek. Ondixe geratu bako harrikari, baina, bentzete humoriaz. Zer, Marcos? Etxagote? Atzaldeon. Arrasti bai, Atzaldeon. Epa, ondo. Aitorrek lehen aipatutako Marcos Larrañaga, gantzarra, istripu egunean trasladuen lekuko izan zana. Ezoikua mediku egoera hartan ikustia. Normalian, auzuan ikustekotan, bizilagunen bati konsultia pasaitera fanda edo izaten da. Amen. Hauxe da sapo bedarra bai. Bai, eri ere, hoxe, pusa edo zornea da atateko bai. Ez da holakoik. Horrek atatetzu barruan dagoena eta ez dagoena. Hartu, horixue doliba, untau, eta hartu, eta sartu brazan. Ipinier bat, bihotzak egiten dau, klak, krek, da, eta egiten dagoena bihona egiten dau, txar, da, gehaketan da nenko jiruten moruen. Eta orduan ipitzen dozu, donek atatetzu puse, jausita gero urte betez egon nintzen bajan, ebakuntza babestaren eratzetik eta errehabilitazioa eta gero buelta nintzen lanera. Eta orduan, interesa, neukan sendabelarren liburua kontsultan dekot, aspaldikoa, eta lantzin ben birak urten duzu hori. Erabilizeko lan ez dut erabiltzen zenik ez dakit berizten bez. Ametaz, hiru ikusi berbena bedarra, hau da, Romero era, Romero, natural, da berbena bedarrak eta danak. Donitxeako denpora bat ekuitzen da nien, hilebete eroken du, bestean etxen da honek plantionek dana zorbiru. Baina, oso ona. Zue mediko bai, Aitor, baina hemen jakin duru izan duxa dago, Zuni medikuna... Eta zoritxarrez alduko da, ez? Ikusten ari garen hori, belaunaldiz hori, mendetan gordi izen dela, ezagutza hori, baino ja gaztiek ere ipez. Adineko jente asko dago hemen, eta ikusten duzu zelan hitzen dizen, ez da? Orden, ikusten ari zara nola, belaunaldi bat, galtzen ari da, ez? Orden, galtzen da, euskeran aldetik, euren ezagutza eta esapide eta esamolde asko, ez? Baina gero euren kultura, baserriko kultura eta zelako tresnak edo erabiltzen dituesen, eta sendabe alarrak eta zera dituesen, hori guztia ikusten duzu zelan galtzen ari dan. Zoritxarrez. Aitor Montes, medikua, mediku euskalduna, Aramaixon, kalian eta auzuetan. Kostaten jatzu kontsultoriziotik urtetik, zean epele-epeletan zaoz, baina gero urten ezkero gero ja, lasaitu eder bat hartzen duzu, ez? Gustora, deskonetetan duzu, ez? Paisajea ikusi, hori xol eta hanboto eta gantza eta dana ikusten duzu, eta